Arratsaldeon guzti hori, ongi etorriak Euskal Astearen barruan gaur hemen ikusiko dugun binakako dantza txapelketa honetara. Puntual, arratsaldeko 7:00 abiatuko gara, eta hemen oholtza gainean dantzan 9 bikote ikusiko ditugu. Dantzan aritzeko, parte hartzeko, baldintza 2 bete behar dituzte. Bata, 16 urtetik gora izatea, eta bigarrena noski, fandango eta arinarinean oso ondo dantzan aritzea, eta ikusiko duzue. 9 bikote ikusiko ditugu hemen, eta txapelketa bat den neurrian, txapelketa guztiek dauzkate euren sariak. Bikote txapeldunak etxera eramango du 200 euroko dirusaria, txapela eta trofeoa. Bigarren sailkatuko den bikoteak 180 euro, hirugarren sailkatuak 160 eta laugarrenak 140 euro. Baina lau sari horiek urrenkera horretan dantzari propio dagozkion sariak dira. Bada ere sari berezi bat, txapelketa honetan urtero ematen dena, 100 euroko dirusaria hobekien jantzita datorren bikotearentzat. Alegia, tradizioa hobekien errespetatzen duen bikotea ere bai, sari bat, eramango du bikotorrek, 100 euroko saria etxera. Eta sari horiek nork erabakitzen ditu, nork banatzen ditu, ardura garrantzitsu hori epaimahaiak dauka. Hor aurrean eserita daude, serio, jada apunteak hartzeko prest. Epaimahaia 3 kidek osatzen dute, Naikari Bizuete, Lezoarra, Antjon Mendizabal Donostiarra, eta Lander Campos Santurtziarra. Baina noski, dantzariak, sariak, epaimahaia eta musika ere oso garrantzitsua da. Hemen lanean izango ditugu gurekin Estanganai Arrebak, Oskar eta Itziber gurekin lanean. Esandakoa, 9 bikote eta oraintxe aurkezpenean ezagutuko ditugu. 9 bikote horiek oholtzara deitzen ditugu, eta aurkezpen hori, hasierako aurkezpen hau, euren izenak jakin ala ikusiko duzuten dantza zati hori, ere bai puntuagarria da. Beraz, txapelketa aurkezpenean bertan ere hasiko da. 9 bikote horiek igoala, danak, gora, mesedez. Hemen 8 dantzari izango ditugu lehian, txapelketa honetan, beraz, lehenengo bikotea aurkezteko une iritsi da. Ekain Uzkudun eta Iker Zabala Azpeitiarrak. Iker Urrestilla eta Leire Urrestilla Zeztoarrak. Ane Jaunarena eta Indika Osa Lezoarra. Oriotarrak.
Hegoa Aizpuru eta Izaro Arandia azpeitiarrak. Maren Galvez eta Gorka Granado Lezo eta Sopelako dantzariak. Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster azpeitiarrak. Jare Labaka eta June Izagirre azpeitiarrak. Jone Arriaran eta Germán Aramburu azpeitiarrak. Bederatzi bikoteak ezagutzen ditugu, lehian ikusi ditugu aurkezpen horretan, oso maila altuko txapelketa gaur hemen Zarautzen. Urrenkera berean, aurkezpenaren urrenkera berean dantzatuko dute fandango eta arina. Beraz, fandangorako, lehen bikotea, Ekain Uzkudun eta Iker Zabala azpeitiarrak.
dantzara hurbiltzen joan Iker Urrestilla eta Leire Urrestilla. Bigarren bikotea dantzan, lanean ikusteko momentu iritsi da. Iker Urrestilla eta Leire Urrestilla dira eta zestoatik datoz.
prestatzen hasi Ane Jaunarena eta Endika Osa. Hurrengo bikotea, Lezotik datorren bikotea da, Ane Jaunarena eta Endika Osa dira.
prestatzen joan Bidatz Manterola eta Jon Alkain. Txapelketako urrengo bikotea ondo-ondoko herrikoa da, Oriokoak dira, Bidatz Manterola eta Jon Alkain.
prestatzen hasi Hegoa Aizpuru eta Izaro Arandia. Hurrengo bikotea, Azpeitiko bikotea da, Hegoa Aizpuru eta Izaro Arandia dira.
gara hurbiltzen hasi Maren Galvez eta Gorka Granado. Txapelketako 6. bikotearen txanda, bi herri ezberdinetatik datozen dantzariek osatutako bikotea, Maren Galvez lezoarra da, Gorka Granado sopelaztarra.
Prestatzen hasi, Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster. Txapelketako hurrengo bikotea, Azpeitiko bikote bat da, Jara Sustaeta eta Ane Lazarobaster dira. Prestatzen hasi, Jare Labaka eta June Izagirre.
Txapelketako hurrengo bikotea ere, Azpeititik datorren bikotea da, Jare Labaka eta June Izagirre. Oholtzara hurbildu Jone Arriaran eta German Aranburu.
Txapelketako 9. eta azken bikotearen txanda iritsi da, azpeitiarrak dira eurak ere, Jone Arriaran eta German Aranburu.
Euskal Astearen barruan aurten antolatutako binakako dantza txapelketa amaitu da. 18 dantzari lehian ikusi ditugu, ezin hobeto dantzan, hemen lanean, 9 bikote horien artean, gogoratu, dantzari dagozkion lehenengo 4 sailkatuek saria eramango dutela etxera, bikote txapeldunak 200 euro, txapela eta trofeoa, bigarren sailkatuak 180 euro, hirugarren sailkatuak 160 eta laugarrenak 140. Sari horiek dantzari dagozkion sariak dira, tradizioa errespetatuta hobekien jantzita etorri den bikoteak ere 100 euro eramango ditu etxera. Erabakian hor hartuko du, lan benetan zaila daukan epaimaiak, hor aurrean dagoen hirukote hori, berriro ere gogorarazi, Naikari Bizuete Lezoarra, Antxon Mendizabal Donostiarra eta Lander Campos Santurtziarraren lana dela hori. Eta epaimaiak bere erabakia hartu bitartean, berriro ere oholtzara deituko ditugu dantzariak, lehen dantzatu duten urrenkera bera errespetatuz, lehenengo 5 bikoteek fandangoa egingo dute, eta azken 4 arina-arina. Hori bai, lehiaketatik kanpo ez da puntuagarria, beraz, plazan ondo pasatzera, dantzara deituko ditugu, eta fandangora, Ekain Uzkudun, Iker Zabala, Iker Urrestilla, Leire Urrestilla, Ane Jaunarena, Endika Osa, Bidatz Manterola, Jon Alkain, Egoa Aizpuru, eta Izaro Arandia ondo pasatzeko unea iritsi da. Eta nerbioak hor plazan behan utzita ere, orain arina-arina dantzatzera, urrengo 8 dantzari, 4 bikoteak, berriro holtzara, aurreko urrenkera errespetatuta, Maren Galvez, Gorka Granado, Jara Sustaeta, Ane Lazaro Baster, Jare Labaka, June Izagirre, Jone Arriaran eta Germán Aramburu.
Sariak banatzeko unea, jada epaimahaiaren erabakia eskutan, eta sari horiek banatzera hasieran esan dugu Euskal Astearen barruan Zarauzko udalak antolatu duela gaurko binakako dantza txapelketa. Beraz, Zarauzko udaleko 4 zinegotzi ditugu sari horiek banatzera. Beraz, Oholtzara, zinegotziak, mesedez, Zarauzko zinegotziak, Iban San Martin, Esti Agirre, Garazio Laizola eta Jon Arozena. Sari berezi bat bagenuen, dantzarekin harremana ez zuena, baina bai txukun eta oso ondo jantzita zetorren bikoteak, tradizioa hobekien errespetatu duen bikoteak 100 euroko sari berezia eramango du etxera. Eta Oholtza honetan txukunen zeintzu aritu dira dantzan ez, jantzita gaur, Ane Jaunarena eta Endika Osa Lezoko bikotearentzako da sari berezi hori. Laugarren saria dantzari dagokiona jada, 140 euroko saria Jon Arozena zinegotziak emango du sari hori. Laugarren sailkatu den bikotearentzako, Bidatz Manterola eta Jon Alkain Orioko bikotearentzako laugarren saria. Hirugarren bikote sailkatuak 160 euro eramango ditu etxera, Garazio Laizola zinegotzi hemen, saria banatzen. Hirugarren bikote sailkatua, Ane Jaunarena eta Endika Osa Lezoko bikotea. Txapelketan bigarren sailkatu den bikoteak 180 euro eramango ditu etxera eta saria banatzen Esti Agirre zinegotzia. Bigarren sari hori Maren Galvez eta Gorka Granado Lezo eta Sopelako bikotearentzako da. Eta aurtengo txapeldunak izenak ezagutzeko unea iritsi da, gogoratu 200 euro txapela eta trofeoa eramango dituztela etxera, eta uste dut zinegotzi guztiek batera emango dutela sari hori. Aurtengo irabazleak Jone Arriaran eta German Aranburu Azpeitiko bikotea da aurtengo txapelduna.
agintzen duen lez, txapeldunek azken fandango eta harina eskeniko dute. Hemen ari dira, jada esan ez zenbat pausu. Gogoratu, datorren ostegunean berriro ere txapelketa izango dugula, arratsaldeko 7:00, 16 urtetik berakoen txanda, eguraldi ona egiten badu. Txarra eginez gero, modelon ikusiko dugu elkar, ostegunera arte.